Aizue, lehenengo sektorea ikasi dugu, eta lehenengo talde horretan sartzen diren lanbideen izenak ere. Gogoratu, langile hauek natura edo animaliekin lan egiten dute lehengaiak lortzeko. Adibidez, abeltzainak behiatik esnea lortzen du. Edo egurgileak egurra mozten du eta... Eta zer? Zer gertatzen da gero lehengai horiekin? Zuek badakizue? Kamioiak eramaten dituzte lehengaiak fabrika edo lantegietara, ezta? Bertan, naturatik lortutako lehengaiak aldatu egiten dituzte produktu landuak sortzeko. Adibidez, egurrari forma emanez, mahaiak eta aulkiak sortzen dira. Baina nola egiten dute guzti hori? Fabriketan, makina ezberdinen bitartez, langileak lehengaiak aldatzen dituzte. Edo artisauek lantegietan lanabesa txikien bidez, baita haien eskuekin forma ematen diote lehengaiari produktu landua bihurtzeko. Orduan, bigarren sektorean dauden lanbideak lehengaiak produktu landuetan bihurtzen dituztenak dira. Fabriketan, langileak makinen bidez, eta lantegietan, artisauak erramienten bidez. Baina, harriak eta area erabiliz eta moldatuz etxeak eraikitzen dituzten langileak ere, bigarren sektorean sartzen dira. Konstruktorei esker, etxeak, zubiak baita errepideak ditugu.